ongi etorri apirilak 4ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2025 honetako irratsaio berria dugu hau, eta ohiko moduan gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, June, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10 eta 7 dira, eta gaurkoan ere esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle bat gerturatu zaigu estudiora. 5. mailako betaldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon neska mutilak, nortzuk etorri zarete? Ekai, Alex, Eugenia, Ana, Laida eta Nino, Maria etorri gara. Egunon denoi, nola zaudete? Urduri. Oso urduri zaudete? Bai. Ez, hombre, da beharrezkoa, hau lasai egitekoa da. Bai. Bueno, hasiera emango diogu, zeren gaur gainera, Maria izango da esasutaria, ni egongo naiz laguntzeko. Jada, apirilan gaude eta egunak luzeagoak dira. Asteburuan ordu aldaketa egin genuenetik geroz eta beranduago iluntzen du. Asteburuan zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue entzunen Eugeniari berak emango bai digu honen berri. Eguraldi hodeitsua egin du, 16 gehienez eta 8 graduko minimoekin, larun batan 16 gehienez eta 7 graduko minimoekin, igandean 14 gehienez eta 7 graduko minimoekin. Ara, eguraldi polita eukiko degule. Bai, ze uste dezute, kalean egoteko eguraldia egingo duela? Bai, ez da. Eurila behintzatez? Ez. Ez, bueno, ondo gaude orduan. Ez dut inoiz lorerik, jamaina osabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, ametsandiaren gezurra, mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bidei begira. Lorratzak horren malgu, arearen
Eta gaur, jangelean zer dugu bazkaltzeko? Eugeniak gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera! Lehenengo platera da dilistak barazkirekin eta bigarrena txahalki erregozia barazkirekin, postrea fruta. Zuek jangelan gelitzen zeate? Yes. Ez. Eta gaurko menua nolakoa da? Dilistak eta txala. Ez zaizue gehiegi gustatzen? Zuri ez dara, Eugenia? Ez. Eta zu zer daukazu gaur etxean? Ez dakit. Ez dakizu, zeren zure etxean gaur egun berezia da, ezta? Bai. Bai? A ber, zer esan behar dezu? Ba, ez dakit agian... Zer gaitik da berezia gaur zure etxean? Nire aitatxo eta matxoren urte betetzeak dira. Ba, zorion du? Zorionak aita eta ama oso ondo pasa, agur. Oso Uxo ondo. bat. Beno, orain zer dator? Bai, ondo dakizue. Orain ekaik txiste batzuk kontatuko dizkigu. Adi egon, aurrera ekai. Doktore jauna, ezin dut bururik altxa, bakarrik egiten dut barre. Ez dut jendearekin hitz egiten, jendeak hitz egiten badit, ez diet arretarik jartzen. Kaiku ematen dut, zer daukat, doktore jauna, WhatsAppa. Nola esaten da olimpiadetarako leku ona euskeraz? Tokion. Orain, asmakizunak Alexek kontatuko dizkigu. Entzun ondo eta ea asmatzen dituzuen. Belarriak prest, espero baietz. Aurrera, Alex! Kobazulo hori beti dago ezea. Ez izuriz inguratu da. Hain bizi da ere zurea. Zer da? Zenbat eta gehiago kendu orduan eta handiagoa izan da. Zer da? Urrengoa, oso ondo aize, Alex, jarraitu. Fruta gozoa naiz. Txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi. Zer da? Zailak jarri dizkigu itxoin, zailak jarri dizkigu zu. Venga, azkenekoa. Beti hurbiltzen da, baina ez da inoiz iristen. Zer da? Oso ondo. Primera. Guazan albisteak entzutera. Aste honetako berria gure gelara joan den astean ailegatu zen ikaslea izango da. Bere izena Sania da. Zer gertatzen da gure inguruan, Alex? Gaur asteko berria kontatuko dut. Lehengo astean, Sani izeneko neska bat etorri zen gure gelara. Nikaraguakoa da, eta boleia gustatzen zaio, baita mangotzea eta espagetiak ere.
Nikaraguan DBH-koak goizez egiten dute eskola, eta lehen hezkuntzakoak arratsaldez. Ere, janaria oso ona dago, adibidez gallo pintoa, nakatamala eta sopa de mundungoa. Folklore dantza tipikoa da, palillonak, lakuak eta hondartzak oso politak dira. Saniari lasarte polita iruditu zaio, eta Donostiako hondartza ere. Albistea entzun eta gero, Saniari galdera pare bat egingo dizkiogu. Oso urduri dago eta euskaraz oraindik ez dakienez, ea zen esate digun. ¿Non bizi ziren Nicaraguan? Viví en un pueblo muy bonito llamado Estelí, que estaba en el sur de Nicaragua. Muy bien, muy bonito será. Zer da Nicaraguatik gehien falta botatzen dezuna? Laguna eta familia. Oso ondo. Oso ondo, Sania, eskerrik asko. Urduri zeunden. Ez. Bale. Ba, eskerrik asko, honea etortzeagatik, eta gurekin zure herrialdeko gauzak partekatzeagatik. Mila esker. Va. Chiliti fresco, chill mafia. ¡Ay tú! Esto regati, vertiscunde a chacho. Faltaba Serri. Pásame un calo, pero dámelo de tranquis que vienen los malos. Mi ridime me lo trago de trago. Como ese chupito Jagermeister, buen duginen arte, MNT o NC. Abeslaria y ZZ, ubeti gaude pare bat auzo aratago. Zabegatik pozik nago, si quieres pillar algo fuerte, pilla nuestro nivel. Que tus rimas están guapas, pero tú eres un cáncer. Huye. Segidan, asteburuko agendaren berri emango digute. Larun batean, Manuel Lekuona kulturetxean Entierra de Nadie dantza eukiko dugu. Sarreran 6 euroko prezioa eukiko dute. Igandean, Looney Tunes lurrak estanda egin zuen eguna pelikula eukiko dugu ere kulturetxean. Sarrerak 4 euroko prezioa eukiko dute. Jarraian, gelan lantzen ari garen proiektuaren berri emango digute Laidak eta Anak. Egun honeskak, zer moduz? Ondo! Urduri zaudete? Bai. Beno, guazen entzutera ekarri diguzuena. Aurrera neskak? Plastikan jokuak egiten ari gara. Gure proiektuak joku oso divertigarriak dira. Maitalde bakoitzak joku bat prestatu dugu. Gure jokuak kartoiaz eta botila tapek eginda daude. Ostegunean plastika daukagu eta plastikan gure jokuak marraztu eta prestatu ditugu. Oraindik ez dakigu jolasten, baina irakasleak esan digu logika lantzeko direla. Xake tresen raian tzekoak jolasten ikasteko irikitak gaude. Eta jarraiean, beste geletatik bidali dizkiguten grabaketak entzuteragoaz. Gaurkoan LH4A, LH6B eta heziketa fisikoktik iritsi zaizkigu grabaketak. Lehenengoa, LH4koa entzungo dugu. Liburuaren egunaren inguruan informazioa ekarri digute. Ea zer kontatzen diguten. Lauako ikaslea gara eta libururen egunaren inguruko informazioa ekarri dugu. Liburuaren eguna apirilaren
23an ospatzen da. Liburuaren nazioarteko eguna guk eskola libururen eguna ospatuko dugu. Apirilaren 10. Egun horretan ekintza ezberdinak egingo ditugu. Bestean beste, guk ikaslea gurekin ipuina irakurriko ditugu. Horri markatzailean egingo ditugu. Idazleen ezberdina etorriko dira eskolara. Gure kasuan Madriden haietzan etorri gaigu. Apirilaren 9. Deran idatziko Mara eta Izar zaintzailean liburua irakurri dugu eta bederatzikin solasairik egingo dugu liburuaren inguruan. Horren gai buel deituruko ekintza egingo dugu. Berean utzi eta irakurri eskolan edortzen momentutan txirrinak joko dueta. Denok liburuan irakurtzen jarri beharko dugu. Soinketako klasean, inglesekoan, matematikakoan edozein klase egonik. Eleberri txirrinak jotzen duenean, libururen txiki eta egiten ari ginen gauzak egiten jarriko dugu. Ara, zelako astea eta osteguna datorkigun datorren astean. Liburuaren eguna ospatu baitko dugu. Zeren liburuaren eguna danok dakizutenek apirilaren 23an da, baina guk oporretan gaude. Eta jarraian LH6B-koek Antxon Kazabon idazlearen inguruko informazioa ekarri digute. Ea ze kortatzen diguten. Gaur Antxon Kazabon idazlea eskolara dator. Berak idatzitako liburu bati buruz hitz egiteko, Urtziren diarioa. Antxon Kazabon 1954ko ekainaren 25an Oiartzunen jaio zen. Kazabonek maisu ikasketak egin zituen Ategorrietan eta Oiartzungo haurtzaro ikastolan ibili zen lanean 1981 urtera arte. Gipuzkoako ikastolen elkartean ere ibili zen 1981 eta 1984 urte bitartean hain zuzen ere. Bertsolaritza ikastetxetan izeneko proiektuan ikasmateriala sortzen, irakasleak prestatzen eta bertso eskolak koordinatzen. Geroztik berriro haurtzaro ikastolan dabil. Bukatzeko hauek dira Antxon Kazabonek idatzi dituen liburu batzuk. Ai Simun, Urtziren diarioa, argazki album, Parke bakartia, Tigreen izkera, Zorgin maitagarriak, Haizearen izena, Ahatetxoak eta beste batzuk. Beñat Eskutitzak, Makal sendoak, Bi Kutsatxo eta Mikel Larson. Ara, beraien grabazioa jartzen dugun bitartean, LH6ko ikasleak Antxonekin solasean daude. Espero dugu tarte polita izango dutela, eta gero irratsaioa entzuteko aukera izango dutela. Mila esker LH6beko ikaslei. Eta bukatzeko,
heziketa fisikoko Aitorrek LHBko ikaslei egin dien elkarrizketa entzungo dugu. Heziketa fisikoko departamentutik hemen nago bigarrengo mailako ikasle batzuekin. Aritz, Janire eta Daniela. Eta kontatuko digute heziketa fisikoan zer ari diren lantzen orain bertan. Aritz, igeriketa ikastaroa jasotzen ari zarete, ezta? Bai, Eta noiz joaten zarete? arratsaldean, Eta guztira zenbat ikasle zarete? 58. Oso ondo. Eta Janire, nora joaten zarete? Igerilekura, Kiroldegira, ezta? Vale. Eta zer egiten duzu ikastaroan? Igeri egin, eta dago piztina txikia eta piztina handia, batzuk txikira eta beste batzuk handia. Vale. Eta Daniela, zer egiten duzu? Igeri egin, igeri egiten ikasi, eta saltoak egiten dituzue? Edo jolasak? Jolasa bai egin genuen, eta guk hasieran egiten dugu konoraino bi aldiz normal eta bi aldiz atzeraka. Osa, aurreraka eta atzeraka ere ari zarete ikasten. Begiratu ze ondo. Eta zein dira zuen begiraleak? Aimar, Irati eta Eneida. Vale. Eta zer moduz moldatzen zarete gero aldageletan? Aldatzen eta arropa eta bakarrik egiten duzue? Bai. Bueno, igual batzuk txapela eta betaurreko jartzen dute irakaslea. Eta gustora ari zarete? Bai. Ba, aprobetxatu ze gelditzen zaigu azkenengo astea, ezta? Bai, ostiralean Ostiralean amaitzen dugu, apirilak 4ean. Ba, oso ondo, eskerrik asko etortzeagatik nire gana? Bai. Agur! Ara, ze ondo dabiltzan LHBko ikasleak. Mila esker, Aitor, prestatu diguzun elkarrizketa polit honengatik. Ben, zer dator orain? Pertsona ezkutua, bai. Hartu papera eta garbitu belarriak. Hemen dugu Ekai eta pistak emateko prest. Egun hon Ekai, pistak esateko prest? Bai, aurrera. Fortniteko pertsonai bat da. 2. Jonesiren laguna da. 3. Beraren eskin asko daude. 4. Janari bat da. 5. Oso famatua da. Ekai, oso ondo, baino berriro errepikatuko ditugu. Jendeak ondo entzun ditzan. Ados, poliki esango ditugu. Venga, lehenengo pista. 1. Fortniteko pertsonai bat da. 2. Jonesiren laguna da. 3. Beraren eskin asko daude. 4. Janari bat da. 5. Oso famatua da. Nor ote da? Jarraian, aurreko asteko pertsonei eskutuaren asmatzailea nor den jakingo dugu. Zuek badakizute erantzuna? Ez zenekiten erantzuna? Ez. Aber, pista bat emango dizuet. Zein da? Aber, esan. Amaia ingeleseko irakaslea. Hoixe.
aurreko asteko pertsonai eskutua Amaia, ingleseko irakaslea zen. Orduan, Laida, kutsara gerturatu mesedez? Kutsara gerturatu? Zein den? Sartu eskua, buelta pare bat eman, eta atera papertxo bat. Ea ba, ze jartzen du? Ze jartzen du? Amaia, ingleseko irakaslea. Orduan, erantzun zuzena da. Eta zeinek ekarri dugu? Aitana, LH6C. Osondo, zorionak Aitana, LH6C-koa. Eta hemendik, Amaiaren azkeneko eguna da gaur, ezta? Bai, ze pena. Ze pena baietz. Pila bat gogoratuko dugu. Bai. Ze esango diogu, sorte ukitzeko hurrengo eskolan? Bai, eta espero dugu zu bizitzatzea, Bai, bizitatu. Eta etortzea. Eta etortzea, ea posible duen berriro gure eskolara etortzea. Hori mesedez, bai. Vale. Eta gogoratu, irratigelaren atarian, kutxa berdea dugula. Eta atsedenaldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu. Eta orduan beraz, animatu parte hartzen. Zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak. Eta irratsaioarekin bukatzeko urte betetzeak, ea zeintzuk zoriondu ditugun aste honetan. Aurrera, Ana! Apirilan lauean lehenengo mailan Iker Elian, apirilan batean 3. mailako Anerrek bete zituen urteak. Eta gaur apirilak 4 lehenengo mailako Iker Elianek betetzen ditu. Zorionak eta ondo ospatu. Zoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Eta dagoeneko iritsi gara irratsaio honen bukaerara. Esan behar dut hasieran urduri xamar nengoen arren, esatari lana egitea oso divertigarria izan dela. Eskerrik asko. Orain musika pixka bat jarriko dugu eta bukaera emango diogu irratsaioari. Aizue, zemuz egontzeate irratsaioan? Ondo. Errepikatzeko moduan? Bai. Gustora egon gera hemen, lasai, dantza pixkatere egin dugu. Bai. Hori ez da ikuste, baina guk egiten dugu, baietz? Bai. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti-guztioi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10 aldera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean ere, zuzenean bagaudela. Eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izan ez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoeta/zumaburu.eus atarian ere bagaude noski.
asteburu ona izan dezazuela. Gora hizkuntza eta gora euskara. Agur! Agur!